Lehenengo ariketan agertzen dira idazkia zientifikoan egindako edo egin beharreko bi eraiketa. Lehenengoan agertzen dira zatiki baten izendatzailean biderkaketa bat. Batuketak eta kenketak agertzen ez diren bitartean, idazkia zientifikoan idazteko zenbakien arteko eraiketak, biderkaketak eta zatiketak, egiten dira zenbakiak alde batetik, hau da, 1,5 zati 1,8 bider 5, eta gero 10aren berreduren eraiketak aparte egiten dira. 10 ber minus 7 zati 10 ber 5 bider 10 ber minus 10, 10aren berreduren propietatei esker bakigu honen emaitza dela berretzaileen goian zenbakitzailean agertzen den berretzaileen batura ken izendatzailean agertzen den berretzaileak, hau da, ken 5 eta ken minus 10. Orduan, emoten dago 0,167 bider 10 ber minus 12 gehi 10 minus 2. Eta orain, idazkia zientifikoan egoteko koma egon behar da amentxe. Hau da, 1,67. Bider, zenbakia handitu dugunez, 10aren berreduraren berretzaileari kendu egin behar diogu, emondako saltu kopuruak, kasunetan bat, beraz, 10 ber minus 2, minus 2 ken bat, minus 0. 10 ber minus 0. Toran amaitzen da. Bigarren ariketan, daukagu kenketa bat, gogoratu. Batuketak eta kenketak egiteko idazkia zientifikoan, zenbaki biak euki behar dabe 10aren berreketa berdura bardina da. Bietan 10 ber minus 5, edo bietan 10 ber minus 7, edo bietan 10 ber minus 6, edo nahi duzuna, baina bietan bardina. Aukeratzen badugu 10 ber minus 5, gero ingo du bebai 10 ber minus 7. 10 ber minus 5 egiten badugu, zer geratzen da? Hau izango da lehenengo hori, izango da 2,15 bider 10 ber minus 5, ken, eta hemen 10 ber minus 5 ipintzen badugu, minus 7tik minus 5era gehi 2 egin diogu, bai? Gehitu badugu 2, horrek esan nahi dau, zenbakia txikitu behar dugula. Hau da, koma, 2 salto eskerren untzen behar dau. Bai? Beraz, hemen egon da koma, bat, 2. Hau da, 0,043 beratzen da. Bale? Orain, bidergai komuna ataratzen dugu, 10 ber minus 5. Bale? Eta, geratzen da 2,307 bider 10 ber minus 5. Kasunetan ja, geratzen da idazkia zientifikoan idatzetako zenbaki bat. Beraz, ez dugu modifikatu behar. Vale? Egiten badugu minus 7, ber minus 7, geratuko zen 10 ber minus 7. Minus 5etik minus 7ra ken 2 egin diogu. Kendu behar dugu, handitu behar dugu zenbakia, bi salto emonez, beraz, 235. Ken 4,3 bider 10 ber minus 7. Orduan, 235 ken 4,3 bider 10 ber minus 7 geratzen da. Orduan, 230,7 bider 10 ber minus 7. Orain, koma, hemen jarri behar dugu, eta geratuko da, 2,037 txikitu dugun zenbakia 2 salto emonez, berretzaileari gehitu behar dugu 2. Beraz, bider, 10 ber minus 7 gehi 2, minus 5. Bietan, balio bardin.